Lehendakari jauna, sailburuok, legebiltzarkideok, arratsalde on guztioi eta eskerrik asko egun berezi hau zuokaz ospatzeko aukera emoteagaitik. Ainize San Andres nozue, Begoña Azpi ikastolako ikasle ohia, eta orain dela 5 urte inguru, Gogora Institutuak ikastolagaz batera antolatutako ekintzetan parte hartzeko aukera izan neban. Ha pasado mucho tiempo desde entonces y puede que aquellas personas a las que tuve el placer de escuchar en directo o mediante vídeos piensen que su testimonio ha caído en el olvido, pero para nada es así. Gazteok orokorrean orainaz gozatzeko eta etorkizunera begiratzeko joera dugu. Izan be, garailatzak gogora ekartea ez da batera atsegina, baina beharrezkoa da berriro gertatu ez daiten. Guri etako eta galeko biktima bana etorriak usan ikastolara euren testigantzak emotera, eta bi ikuspuntu ezberdin eta bi kasu ezberdin ziren arren, emaitza bera zan. Terrorismoak euren senitarteko batez gozatzeko aukera galarazi eutzen. Maite dugun inor galtzea beti da gogorra, baina are gogorragoa da galera hau prozesu natural baten ondoriozkoa izan beharrean, gizarte talde batek hartutako erabaki antolatu baten ondoriozkoa bada. Eta gainera, egoera gatxorren aurrean, emon alzan erantzunik eta onena emon zenduen, bakearen bidea. Es realmente admirable la resiliencia con la que atajasteis aquella situación, la naturalidad con la que narráis los hechos acontecidos y la paz que transmite vuestra mirada. Es sentarnos a escucharos y todos nuestros problemas pierden relevancia. Es más, hace darnos cuenta de lo duro que ha tenido que ser para todo el conjunto de la sociedad vasca vivir así durante tanto tiempo. Zuen testigantzak errealitate dosi bat dira guretzat. Gure nagusiengandik entzundakoa funtsezkoa da geuk be gure ondorengoei transmititu ahal izateko. Gizarte bezala ezin dugu onartu gorrotoak indarra hartzerik. Bestalde batetik, gogoragaz batera egindako beste ekintzetako bat memoriaren plaza izan zen. Eta gogoratzen dut, karpan sortzen zen atmosferak guztiz harrapatu gindua zala. La luz era tenue, las imágenes imponían. Podía sentir la respiración de mis compañeros con sus miradas clavadas en las pantallas. Y con cariño también las reflexiones en el autobús de vuelta a la ikastola. Ez dira egunero jorratzen dugu gaiak, baina aho batez esan daikegu esperientzia honek ikaragarria beraztu gaituala. Todos tenemos mucho que aportar para que la convivencia en Euskadi sea posible. Justifikatua. Eta are gitxiago, bere erabileraren funtsa, norbere buruaren gandik desbardin pentsatzen dauana erasotzea bada. Beharrezkoa dugu desbardinen artean alkartzea. Euskaldunen etorkizuna giza baloretan oparoa izan daiten. Hemendik luzatu nahi dodan mezua argia da. Katea ez daitelaten. Tenemos que ser conscientes de que la responsabilidad y la corresponsabilidad de construir un futuro en paz recae sobre nuestros hombros. Hemos de ser empáticos. Beharrezkoa dugu barkamena eskatzea, inoratzean itzi barik aurrera egin ahal izateko. Eta bukatzeko berriro be eskerrak emangurako neuskizuez, lehenik eta behin bakearen aldeko proiektu hau posible egiten duzuen guztioi. Muchas gracias a todas las personas que hacéis posible todo esto. Eta bestalde batetik, eskerrak emangura dutxoaz Gogora Institutuari, Eusko Jaurlaritzari eta Begoña Azpi ikastolari proiektu honetatik hainbeste ikasteko aukera emon izanagaitik. Beste barik, eskerrik asko.